Kaixo ikasleok, gaur ikusiko dugu erroketak eta horrez gain berreketekin dituzten erlazioa. Horretarako erabiliko ditugu kutsatxo berretzaileak. Hemen ikusten duzute, 2, hemen jartzen dugula, 5 hemen eta 32 goian. Beraz, 2 ber 5 izango da 32. Beraz, 5 hau berretzen badago, bestaldera errotzera pasatzen da. Beraz, esan dezakegu ere, 2 dela berdin, erro 5, errotzaia da 5, eta barruan 32. Beraz, ikusten zute, erro 5 32 ere jar daiteke hemen 32, eta errotzaia 5 jarriko dugu hemen. Eta erroketa baten emaitza izango da emaitza hemen. Hau da, hau izango da berreketaren berrekizuna. Errotzailea baldin bada bakoitia, orduan emaitz bakarra izango dugu. Hau da, erro 5 32 emaitza da 2. Edo beste era batean eztan da, zer zenbaki berretu behar dugu 5 zenbakiaz, 32 emateko. Eta hori emaitza da 2. Beste adibide bat daukagu hemen, adibidez, -3, 4 eta 81. Orden horretan jarrita, -3 dena ber 4 da 81. Nola erroketa da berreketaren kontrako eraiketa, 4 hau pasatzen dugu bestaldera errotzen. Beraz, erro 4, 81, izango da, kasu honetan, -3 edo 3. Zergatik bi emaitz ditugu? Ba, -3 dena ber 4, 81 delako, eta 3 ber 4 delako 81 ere bai. Hau da, berretzailea baldin bada, edo errotzailea baldin bada, bikoitia, 2 emaitz izango ditugu. Kasu honetan, erro 4 81 da -3, hau da, zer zenbaki berretu behar dugu 4 zenbakiaz 81 emateko. Kasu horretan, 2 emaitz daude -3 eta 3. Berretzailea, errotzailea delako, bikoitia. Errotzailea izango balitz bakoitia, emaitza bakarra da baldin eta hemen barruan dagoen zenbakia positiboa bada. Hau da, adibidez, jartzen badugu, minus herena 3 eta -1 zati 27, esan nahi du, -1 zati 3 dena ber 3 dela -1 zati 27. Beraz, 3 hau bestaldera errotzen pasatzen dugu, berreketak eta erroketak kontrako eraiketak direlako, eta beraz, erro kubiko -1 zati 27 izango da -1 zati 3, da, ze zenbaki berretu behar dugu 3 zenbakiaz, emateko -1 zati 27, kasu horretan da, -1 zati 3. Hemen ere, errotzailea da, bakoitia baldin bada, gogoratu emaitza bakarra dela. Berreketaren berrekizuna. Kasu honetan, hemen barruan negatiboa dagoenez, emaitza negatiboa, hemen positiboa dagoenez, emaitza positiboa. Hori, errotzailea bakoitia denean. Azkeneko kasua daukagu, adibidez, imaginatu hemen daukagula, letra bat isa 2 eta -154. Jakin behar dugu zein den isaren balioa berbiz berretuz dela -154. Edo beste erabatera esan da, erro karratu -154, ze zenbaki ematen du. Kasu honetan ez dauka emaitzik, ez dagolako zenbakirik 2 aldiz biderkatuz negatiboa ematen duena. Gogoratu, erroketak ematen badizkigute, 32 kasuntak jarriko dugu goian, 5 hemen errotzailea eta emaitza hemen behian. Hemen ere bai, ikuste zute, 81 hemen, 4 hemen, eta emaitza hemen. Beste kasuetan gauza bera gertatuko litzateke.
Bale? Hau da, erroketei buruz eta horrekin batera berreketekin duten erlazioarekin horri buruz jakin behar dezutena.